Egun on danori, dongi etorriak ohiko soko bilkura honetara. Gaurkoan, gehi-zerrendari ebatu baino hau, beste punto bat sartzea bozkatuko dugu urgentzi moduan. Atzo arratsaldean, Iruñako sententzia dela eta Urkok, EH Bilduko bozeramailea deitu ustan, ia adierazpen instituzional bat sartzeko moduan gengozan. Nik baiezkoa esan nion, beste bozeramailea bai, beraz, lehenengo eta behin bozkatuko dugu urgentzia, derrigorrezkoa dalako. Jasona, bozkatzen dugu? Bueno, gehi-zerrenda marroan sartuko dugunez, oin eskatzen dut 5 minutuko tarte bat, bozeramailea biltzeko eta adosteko adierazpena. Bale? Egun on berriro bedan hori. Plenoaz jarraituko dugu eta jarraitu baina hau, Iruna eskerrik asko. Aztergaiari ebatuz, lehenengo puntua zen 2018ko martxoaren 16an egindako bilerena eta onartzea, baina utzi egingo dugu alde batera hurrengo plenora arte, eta hurrengo plenoan ala badokio, onartuko dugu. Bigarren puntua joko dugu, 2017ko urteko aurrekontuen kitapena kontu ematea. Hemen, 3 dekreto dauz, 2017ko urterako Amoitetxanok udaleko aurrekontu orokorraren kitapena onartzeko 151 zenbakidun alkatetxa dekretuaren berri ematea, bestea da 2017ko urterako Amets erakunde autonomaren aurrekontu orokorraren kitapena onartzeko 372 zenbakidun alkatetxa dekretuaren berri ematea, eta zor publikoen helburuari eta 2017garren urteko aurrekontuaren kitapena gastu erregalari buruzko eguntasun txostena bateratua udala eta Amets autonomo erakundena. Hau, ogasun batzordean kontu emozan, azalpenak emoziren, Iker, zozer esatekorik? Egunon, baizu hau, 10.000-2003 foru arauaren bidez kalkulatzen dela, honek arautzen dauela zelan kalkulatu, eta honen bidez handonik esan dauen lez, udalaren likidazioa, Ametsena eta bieri jagoken egonkortasun txostena onartu egin ziren bakotxa bere alkatetxa dekretuaren bidez. Aipatu, egonkortasun txosten hau beharrezkoa dela legeak alan aginduta, printzipioz foru aldundiari, foru ogasunari bialtzen jako, honek daukalako Bizkaiko entidaden tutela finantzieroa, eta honek Espainiako gobernuari agintzen dautzola. Remanenteri jagokenean, udalaren behin betiko remanentea behin aipatuiko arauak zehaztutakoa betez, 3.000.000 eta 900.000 eurokoa da, eta Ametsekoa ordea 155.000 eurokoa. Ametseko artezkaritza batzordean eta ogasun batzordean barri emonsan, honen barri emonsan, eta udaleko aldiz batzorde bitan barri emonda, hasiera baten ezin zalako formalki barri emon Ametsekoa falta zalako, baina aurreko plenora horren ondorio onartzen ziren partida batzuk etozanez aurretik be barri emontzan. Eskerrik asko, Iker. Besterik, hurrengo puntura joko dugu. Hurrengo puntua, ondorengo alkatetxa dekretuaren berri ematea, behiru diren, 252 alkatetxa dekretua, soberakina gehitzea onartzea, lehenengo zenbakidun soberakinekin eta egonkuntasun txostenarekin. Bigarrena da, 352 alkatetxa dekretua, kreditua gaitzeko lehenengo zenbakidun espedientea. Eta hirugarrena, 378 alkatetxa dekretua, kreditu gehigarrien lehenengo zenbakidun espedientea eta egonkortasun txostena ere, hemen. Hau behogasun batzordean kontu mozan, Iker, esatekorik? 252an bidez, 4 milioi terdi pasatxoko aldaketa egiten da, eta hau bere batzorde bitan barri emon zan, aurretik esan Nikolez, bestea beste musika eskolako aurrekontu aldaketa eukalako barruen beste partidan artean, ezta? 352aren bidez,
hau kreditu habilitazio bat da, 2018ko lehengoa, dakizuen lez Ganeko edo Jauregizarre auzoan dagozan piztinetan lurre jauzi bat egon zan, eta lortu egin dana da foru aldundiak aurrekontuaren 180 ordaintzea, 107.000 euro pasatxo. Eta aurrekontu eta dekretu honen bidez egiten dana da, 107.000 honek gastuen aurrekonture gehitzea. 107.000 euro honek gastuen 180 izango litzateke esan dugun moduen, eta 368 dekretuan bidez, beste 120 jarriko genduke, 26.000 euro, eta guztira 354.551 euroko aurrekontu aldaketa da, eta aipagarrienak kopuruz eta izatez, udaltzaingoaren bulego edo dependentzien erabarritzeari ekiteko 180.000 euro, Ganeko bombeoan 40.000 euro, edo bainerako uraraztegi egiteko 20.812 euro. Eskerrik asko, Iker, aurrera joko dugu. Laugarren puntua, 2018ko udal aurrekontuko gastu eta sarreren egoeraren berri ematea osoko bilkurari. Eta 2018ko lehenengo hiruhilabeteko altxortegiko mugimenduen eta egoeraren berri baita ere. Ordainketa epeen betearazpenari buruzko hiruhileroko txostenarekin batera. Hau ogasun batzordean azaldu zen, Iker, esatekorik? Bueno, azaldu izan, ez da alango ezer berezirik, egon diren kreditu aldaketak eta aipatu beharrekoak hilero aipatzen azaltzen joan gara batzordean, eta ordainketa epeak ere bete egiten dugu, susto 8 egun pasatxokoa dela bataz beste ordaintzeko epea, orduan dana normaltasunez. Eskerrik asko, hurrengo puntura joko dugu. Hurrengo puntua, itxitako ekitalditako fakturak onartu eta ordaintzea. Hau ogasun batzordean bozkatu zen, uste dut hau batez onartu zala. Bozkatu ingo dugu, edo zozer azalpenerik, bozkatu ingo dugu. Hau batez orduen? Hau batez onartzen da. 6. puntua joko dugu, Eubausoko 5, 7, 8, 10, 12, 14, 16 eta 18 zenbakitako higiezinen xehetasun azterketa behin betiko onartzea. Hau irigintzan batzordean aztertu zen, uste dut hau batez onartu zala, aszensoreak jartzeko normak edo plan bata, inok zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan, hau batez onartzen da. 7. puntua joko dugu, Amoitetxanako lanbide heziketa eta Amoitetxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena luzatzea onartzea. Amoitetxano ez Zornotza, lanbide heziketa, parkatu. Hau enplegu eta sustapen ekonomiko batzordean onartu zen, uste dut hau batez onartu zala. Egia izan da, elkarlana oso ona izan da lehengo urte hauetan, eta emetik eskerrak emon gura dutxoaz nipere Zornotza lanbide heziketari. Ez dizo zer esatekorik? Eskerrik asko Andoni eta egun guztioi. Gitxi esateko, badakigu danok zertaz doan, pasan urtean onartu inzan, eta orduen printzipioz aldaketarik estekon hitzarmen bat da, ikusi dugu urte honetan erantzune hona izen dela FP Zornotzako langileen eta geure artean, eta bai erabiltzaileen artean. Beraz, horretan aldaketarik ez da egongo, baina bai hitzarmenan luzak eta hitzartu behar gendunez, edo aprobatu behar gendunez, horretarako daroagu, bale? Eta, eskerrak batzordean onartu dozuen guztioi, eta dan hori teknikariei zeuen lanagaitik be. Eskerrik asko.
Eskerrik asko, bai Urko. Bai, egunon, hitzarmen hau luzatzeko orduan ez genuen inolako zalantzarik eduki, ezta? Hau da, azkenean gutxieneko gauza bat da, eta gutxienekoa diot administrazioen aldetik eta hezkuntza zentroen aldetik olako elkarlana egotea, ezta? Hor, beste erronka batzuk ateratzen zaizkigu, atarian, eta zeintzuk dira, azken finean, elize horretako bi aspa elkartu gara, hezkuntza mundua eta administrazio publikoaren mundua ikusi behar dugu nola uztartu erlazioak enpresa munduarekin eta hiru elize horiek toki berean egotea, ezta? Euskal ekonomiak eta euskal gizarteak erronka asko dituzte, gero eta gehiago, etengabe ari garen zuten mundu hau gero eta lehiakorragoa dela, enplegua sortzea gero eta konplexuagoa dela eskatzen den perfila gaitik, duela gutxi ere entzun dugu enpresek enplegu perfil konkretu batzuk estaltzeko arazoak dituztela, eta noski horrelako gauzak gertatzen direnean, administrazio publikoak eta kasu honetan udaletxeak dauzkan eskuduntzak eta daukan gaitasuna kontutan hartuta, ikusi behar du baita nola uztartu erlazio hori, ezta? Ze bestela beti geldituko gara bi alde elkarlanean, eta enpresa beti izango dugu utxunetxo bat aratago, ezta? Eta orduan utxun horiek ahalik eta azkarren estali beharko genituzke, ikusi beharko da nola egiten dugun, ezta? Enpresa foroak ditugu, hainbat gauza ditugu, baina erronka da gauza asko hoietatik gauza bakar bat sortzea, ezta? Zaila da, oso zaila, eta hor daukagu erronka, ezta? Zornotza bezalako herri batek daukan enpresa sarearekin, daukan gaitasunarekin, sortzen duen enpleguarekin, ze hori ez da askotan esaten, baina daukan langabeziarekin, azkenean badaukagu erronka hor, eta gainera ez da nola nahiko enplegu bat sortzea, baizik eta epeluzeko enplegu egonkor bat. Haratago begira balio erantzidun enplegu bat. Prekarietate mundu horretatik kanpo geratuko den enplegu bat, eta azkenean horrek ere Zornotzari, Bizkaiari, Euskal Autonomia Erkidegoari eta Euskal Herriari lehiakortasuna areagotzen lagunduko dion enplegu mota bat. Beraz, hau da, olako kasuetan nola ez babestu olako hitzarmena, baina beti ere erreferentzia jarrita beste hitzarmen batzuk ere, edo beste hitzarmenak ez badira beste akordio mota batzuk, edo beste erlazio mota batzuk ere lortu beharko ditugula enpresekin bat egiteko, eta bidelagun egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Urko, guztiz adoz, Guztiz adoz, bidea hori da, eta, atxo engetun foro bat, eta azken finean da, uztartzia ez da, hiru mundu horiek, eta garrantzitsuena dana, balio erantzizko enplegu bat sortzea, eta, hau da, kalitazteko enplegu bat, eta zenbat eta langabetu gutxiago beto, eta ez badakugu inor, ja paraisoan biziko gineteke. Guztiz adoz. Bai, Ander. Ontxe, egunon guzti hori, lanbide heziketa eta Zornotzako izenean, parkatu eta aprobetxatuko dut hemen dekoten abotza. Lehengo eta bin zorion du atzoko egunagaitik, bertan egon ginen, atzoko enpresa hartzen kartu ginen, enpresa desberdine ikastetxe eta hainbat arlokoak, jendetza, jendia, falta izan zen hainbet zeatan, baina nik uste dut esperientzia interesgarri izan zala eta uste dut errepikatzeko eta hobetzeko moduko gauza bat izan zala. Horretik aparte, esan, ikastetxe moduen eta ja zuzendariaren hitzaitik, garrantzitsu edala hartu emonak sendotzea eta luzatzea batez ere udaletxearekin, azken finean, Zornotzako herritarrak izan behar direlako etekin atarak, gure itunetatik etekin atarak damenetatik, ez da, edo damenak. Eta, beste barik eskerak, eta, espero daigun hau sendotzea eta luzatzea. Eskerrik asko. Orduen, hau batez onartuko dugu, hau batez onartzen dugu. 8. puntura joko dugu, Amorit Etxanoko Nafarroa adinekoen eguneko zentro arautzen den erreglamentu hasiera batean onartzea. Hau batzordean onartu zenuten, hau batez, itxaso zuzer esatekorik. Nik bakarrik eskertu nire batzordean, hau da, gizartekintzako batzordean parte hartzen daurien zinegotzi guztiei, euren
lanarekin gaur ekarri ahal izan dugu erreglamendua. Azaroan hasitako lan bada, eta hainbat eta hainbat batzorretan aztertuta gero, eta danon oniritziagaz ekarri ahal izan dugu. Beraz, eskerrik asko. Eskerrik asko itxaso. Hau batez orduan onartzen dugu? Hau batez onartzen dugu. Oin 9. puntura joko dugu, hau da, adierazpen instituzionala onartu duguna plenoan sartzea, eta gero adostu duguna bozeramaileak, eta, hitza emango diot berdintasun zinegotziari, Alicia Hernandezeri, irakurri, mesedez, Alicia. Vale. Egun ondan horik, eskerrik asko Andoni, eta bebai urko bai. Declaración institucional del Pleno del Ayuntamiento de Amorebieta Etxano ante el fallo de la sentencia de los hechos ocurridos durante el 7 de julio del año 2016. Conocido el fallo de la sentencia de la Audiencia Provincial de Navarra por los hechos consistentes en una violación múltiple el 7 de julio del 2016, el Pleno del Ayuntamiento de Amorebieta Etxano acuerda, primero, trasladar todo el apoyo, el cariño y la solidaridad de este ayuntamiento y de la localidad de Amorebieta Etxano a la víctima y sus familiares y allegados. Segundo, mostrar nuestro profundo desacuerdo con el fallo de la sentencia y particularmente con la calificación de los hechos como un delito continuado de abuso sexual. En este sentido, trasladar nuestro apoyo a todas las instituciones que vayan a impugnar dicha sentencia por las vías de recurso que resulten jurídicamente pertinentes. Tercero, mostramos nuestra decepción e indignación ante este fallo y nos unimos al clamor popular que reivindica justicia. Cuarto, reivindicar el derecho de toda mujer a su plena libertad y al mismo tiempo declarar que Amorebieta Etxano es una ciudad que no tolera ningún tipo de agresión machista. Quinto, reafirmamos en nuestro compromiso para continuar trabajando desde este ayuntamiento y en colaboración con asociaciones sociales, los grupos feministas y la ciudadanía en general a favor de la igualdad y en defensa de los derechos de las mujeres y en contra de todas las expresiones del patriarcado. En Amorebieta, 27 de abril del 2018. Eskerrik asko, Alicia, oin Leire uarteri eskatuko txet mesedez, irakutzeko. Leire be batzordeko kidea da, Leire, zurea daitza. Bueno, lehenengo nire aserrea. 2016ko uztailaren 7an gertatukoaren sententzia dela eta Amorebieta Etxanoko udaleko osoko bilkurak egiten duen erakunde adierazpena. 2016ko uztailaren 7an gertatutako talde bortxaketa baten inguruan Nafarroako probintzia auzitegi nagusiak emandako epaia jakin ondoren, Amorebieta Etxanoko udalaren osoko bilkurak ondoko erabaki du. Lehenengoa, Amorebieta Etxanoko udalaren eta gure herriaren babes eta elkartasun guztia agertu biktimari eta honen zenide eta lagunei. Bigarrena, adierazi emandako epaiarekin ez gaudela ados eta bereziki gertakaria jarritako sexu abusutzat hartzearekin. Zentzu honetan, auzibide sententzia hori errekurritu behar duten erakundei gure babesa agertu. Hirugarrena, gure etzipena agertu epai honen aurrean eta aldi berean justizia guztiekin bat egin. Inango eraso matxistarik onartzen ez duen herria dela, eta bosgarrena adierazi udalak berdintasunaren eta emakumeen eskubideen alde eta patriarkatuaren adierazpen guztien kontra lan egiten jarraituko duela. Horretarako gizarte eragile, talde feminista eta herritarrekin elkarlanean arituko gara. Eta, aprobetxatu nahi dut, gaur ere ekintza bi daudela. Bata, 12etan ez dago sinatuta, epaitegien aurrean, eta 8etan Zornotzako talde feminista kontzentra bate bai ditu duela. Leire, Zubiondon da... Urgozon, parkatu Urgozon da, ez da? Urgozon da, bale. Oin bakotxak nahi duenien, eskatu dizela itza, albak eskatu uste, alba zurea da itza. Bueno, egun ondan hori. Ayer supimos por fin que la sentencia para los 5 acusados de violar a una joven en San Fermines han sido finalmente condenados por abuso sexual y no por violación. Ayer
Entre la humillación y el enfado, miles y miles de personas nos lanzamos a las calles, ni siquiera para pedir un endurecimiento de las penas, sino para que el propio Código Penal se aplique con propiedad. Desde Iría Equimena nos unimos a este sentir de rabia, de enfado e incomprensión. Ayer se puso de manifiesto en cientos de ciudades que la justicia, una vez más, no considera tan graves los delitos sexuales cometidos contra las mujeres y que estamos totalmente indefensas ante un sistema judicial que protege o por lo menos no juzga tan severamente como el caso requiriera a 5 individuos que fuerzan a una mujer a tener sexo con ellos, valorando el hecho como abuso y no como una violación. Hoy nos mueve la solidaridad con la víctima y queremos desde aquí pedir a aquellas personas que son responsables de juzgar a estos delitos que entiendan el mensaje que con esta sentencia se manda a la sociedad, y es que cualquier agresión ejercida contra una mujer puede salir muy barata o incluso hasta gratuita, como pedía uno de los jueces que ha tomado parte en el proceso. También el mensaje que se manda a las mujeres, y es que en una situación de pánico extremo debamos tener la suficiente cordura como para exteriorizar, tal y como un juez quiera, nuestro miedo. Desde nuestro grupo no pedimos, como decíamos, ni el endurecimiento de las penas ni que del Código Penal, ni que se legisle en caliente, únicamente que este sea aplicado con estricto rigor judicial. Y nada, nuestro más sincero apoyo a los colectivos que se van a movilizar estos días para denunciar esta situación, también a la víctima y a su familia, a la familia de la víctima, y que este caso sirva para que nunca más tengamos que poner en duda la palabra de una mujer, porque en una situación de extrema violencia y claramente intimidante no pueda manifestar negación expresa. Eskerrik asko, Alba. Urko? Bai, ezin adosago egon, ezinezkoa da, adosago egotea Albak esandakoarekin. Hausnarketa egitean, sententzia hori ez da bihurtzen bakarrik sententzia bat, baizik eta azkenean gertatukoaren tipifikazioa jeistean impunitatearen sententzia bat deitzen da. Hau da, azkenean ze zigor dauka edo zer gertatzen da horrelako hori gertatzen denean, hor bide asko zabaltzen dira horrelako portaerak dauzkaten jentearekin. Horrelako basatiekin bideak erabat zabaltzen dira. Madrilgo bat izan da, Madrilgo neska bat izan da kasu honetan, edozein momentutan ezagutzen dugun edozein pertsona izan daiteke. Eta hori da zabaldu duten bidea, sententzia horrekin. Azkenean, edozein delitu, tankera honetako edozein delitu egitearen merketasuna. Merketasuna. Eta Albak esan duen moduan, ez da berotan egin behar inolako sententziarik, baina denbora ugaritxo pasatu da berotan sententzia bat botatzeko. Gainera, sententzia hau duela hilabete batzuk egon behar zen ja. Eta 3-4 hilabete beranduago dator. Horregatik, EH Bilduren ustetan, honako hau, ez da sententzia soil bat, baizik eta impunitate baten sententzia da. Eta horrela, jente askok eta bereziki justizia aldetik esaten dan gizarte askoz ere berdintsuago eta seguruago bat eratzeko gaitasun guztiak bertan bera geratzen dira. Jenteak gero esaten du justizian sinestu egin behar dela. Atzoko sententziarekin argudio horiek kolokan jartzen dira. Beraz, elkartasunik handiena ez bakarrik Madrilgo biktimarekin baizik eta egunero toki guztietan bortxaketarik eta antzeko portaerarik jaso alduen eta jasam alduen edozein pertsonarekin. Ez zaudete bakarrik, baina altzatu ahotsa. Berdin dio non eta nola, baina altzatu ahotsa. Bestela, impunitatea askoz ere impuniagoa izango da. Eskerrik asko. Bai, Alicia. Vale. Nosotros, como no podía ser menos, compartimos y formamos parte de la indignación que siente la mayoría de mujeres y hombres de este país, con una justicia que en este caso no nos parece justa. Este fallo desmonta el inmenso trabajo jurídico y político de haber conceptuado la violencia de género como una parte importantísima de la protección de las mujeres en la democracia. El fallo dice que aquí no lo ha sido. Nos parece una consideración jurídica de los hechos contradictoria. Si ella dijo que no y hubo abuso, es muy difícil que ese abuso se produzca sin ningún tipo de violencia. Nos parece que el relato es incompatible entre lo que se tipifica y el fallo, entre otras razones porque la situación real era la de una mujer contra 5 hombres.
la posición del Ministerio Fiscal, que defiende en el proceso los derechos de todos y todas, iba en una dirección distinta a este fallo y nos parecía más adecuada. Este fallo nos coloca en una revisión legislativa importante en el ámbito de la aplicación de la tutela judicial efectiva para la mujer, derecho fundamental de las españolas para que sea real. El Partido Socialista tiene registrado en el Congreso una proposición de modificación de ley orgánica del Poder Judicial que va encaminada a la formación del Poder Judicial para hacer una interpretación más correcta y protectora de las leyes contra el machismo. Necesitamos que las leyes sean interpretadas con arreglo a la realidad, a una realidad culturalmente machista y discriminatoria contra los derechos de las mujeres. Y como no podía ser de otro modo, toda nuestra solidaridad hacia esta y todas las mujeres que denuncian. Recordamos que no siempre es no, y no hay más. Eskerrik asko. Asko, Alicia, beste inor zuzerezatekorik, pentset garbi geratu da, hemen guztion gauden iritzia gai honeri buruz, eta animatu zornotzar guztieri parte hartzeko egingo dizen konzentrazio eta ekintza guztietan. Azkenengo puntura joko dugu, eskariak eta galderak. Bai. Bai, problema barik. Problema barik. Eskariak eta galderak, eskaririk, galderarik, bokatutzat emoten dugu. Eskarrik asko da hori.